direnek buruz zekiten bete beharreko arau bakarra. Zer duzu? Barua duzu. Min duzu sabeltxoa. Ez eta ez. Belarritako minez nago. Ez bazara isiltzen kaixotzen ingo zara. Ta gutxi begiko gaituzu balkoki. Denok itoko gara. Hau gehiagizkoa da. Biok ordua esperen zituen. Bere lagunek ernegatuta zeuden. Txintxarri maitagarri deituko dira. Txintxarri maitagarri! Deitu egin aldi da zuen, Bai, arazoa daukagu. Ilo negar eta negar ari da. Zer bestatzen zaizu? Paseo bat eman dut eta goza bat ikusi dut. Sua! Mamua? Ez, gizakien etxea ikusi dut. Basoaren mugara urbildu zara? Nik Aldaiozko etxea nahi dut. Baina badaukazu da zure etxea. Ta hori gustatzen zaigu? Ba niri ez. Ondo da, etxe berri bat emango dizu. Bai, benetan? Bai, itxe begiak. Txan, begirada dezakezu. Hola! Bai, polita! Biok basoko biztanle guztiei erakutsi nahi zien etxe berria. Baina etxea astuna. Eta Killoren eginda eta egarrituta zegoen. Ilargiari irakutsiko dio. Ilargi, ikusi ze etxe miresgarria. Hori alda miresgarria. Gure etxeak baino beak garritu izan zut, gaude biak eta usteluak. Baina barazarela. Etxe berriak izuera. Eta makurterakoan buruz berak doagunetara. Baina konformatuko zara daukazunarekin? Bai, beti! Eta horrela bere eskuratu zuen Killok bere etxea. Negara etxeari utzi zuen.
ikusiko duzuen jolasak gustagarriak izatea zuentzat. Mila esker etortzeagatik. Egun batean, herriko lagun guztiak elkartu ginen eta aspertuta beti plazan egoteaz erabaki genuen zerbait diferentea egitea. Hala, beste leku berriak deskubritzera joan ginen. Oianean barneratu gure herria ondoko herritik banatzen zurera. Arbolen artean luze iruditu. Bat-batean, jokatze artean mugitu zeuden. Belaunetara arte eta ibilaldian eragozten zuen. Hala ere, aurrera jarraitzea erabaki genuen. Handik irtetzea lortu genuen eta tipitapa Oianaren argigune batera iritsi ginen. Oso egun argituak eta eguzkiak zeruaren urdinean dira egiten zuen. Laku eder baten aurrean gelditu ginen. Bera handia egiten zuenez, bainu bat hartzeko gogoa piztu zen. Aurropak heldu eta uretan sartu ginen. Lagutik irtetean, etxan egin eginearen lantzien zelaiko zen. Han, edan lantu zelatzen eta trasunatzen eta zelaitik erodatzen hasi ginen. Gero, horrenik burkitak dutela eta arroparen pisua sentitzen genuela, ibiltzeko jarraitu zen. Punto batean ikusten zen etxetxo batera. Txokolatezko etxea zen. Nahi adinak jan genitzakeen itxarandiez apainuta zegoen. Gerideku bat ere nola txokolatez beteta. Bat erderak gerturatu ziren txokolateak joatzera. Betxoak erdenuen aguantatu eta bolontarean buscatu genituen. Lehenak erori zirenak beste irailuz duten eta txokolatean iberi egiten amaitu genuen. Gerilekotik egitetean lortuko nuen, arropak erditu behar zen genuen. Behotu zirenean, etxera